egitan hango za iritsi daitezen ja, ez nire ja gogoa izango duzu. Bai, bai, egia da, ez ja urte osoan, urte osoko helburua hori izan da eta iesan gogoa hondikin, ondo nagolako, konfiantza hondikin eta iesan gogoa hondiak kompetizioa iristeko. Gainak kasu honetan horregokin alderatuta, zure sailkapen prozesu oso gogorra izan da, ezberdina izan da, pixkate, esplikatu nola izan duzu, nola izan den? Bai, sailkapen prozesua izan da bereziki gogorra, iazko munduko txapelketan enulako lortu plaza lortza, eta horre dakarrena da, ba, jokatu behar izatea azkeneko aukera ba, Europako txapelketan, aurtengo Europako txapelketan, eta bueno, egia esan urtea izan da gorra horregatik, ez, aukera bakarra izan dudalako sailkapena lortzeko, eta batez ere, ba, sailkapen horretarako jende egon asko gelditu delako kanpoan eta nerekin batera jokatuko zulako plaza bakar hori, ez? Eta bueno, izan da entrenamendu periodo nahiko gogorra eta lehiaketa ere gogorra, ba, badakizulako hori dela zure azken aukera eta horre jende oso onaren aurka lehiatu behar duzula eta lortu behar duzula plaza. Balio berezia ematen dio horrek, hala lortu izanak, ez da gilloan gehiago baloratzen duzun sailkatu izanak, ez? Bestekin alderatuta. Nik uste baietz, egia esan, ez da, Europako txapelketa berez da lehiaketa garrantzitsua eta deno dugu urduritasun hori ba, ondo egiteko eta ondo egiteko nahi hori, baina Europako txapelketa hau berez izan da horregatik, ez, plaza bakar hori banatzen zelako eta azken aukera duzulako plaza lortzeko, eta nik uste dute emaitza hori lortzea batez zeolako momentu tenso batean, ba, nik uste dut badaukala bere meritua, eta iesan ba, arro ba, olako momentu batean, ba, nire mailarik onena eman ahal izate horregatik, eta iesan, ba, bueno, ez eta gogorra izan den, kompentsazioa ere ba, polita. Eta nola iristen zara Riora? Ez dakit nola ikusten zuz, zure burua? Ba, iesan oso ondo, ez. Denboraldi hasieran helburua nagusia batez Europako txapelketa zen, hori ondo egita, eta Europako txapelketa ondo egin eta gero, garbi geneukan entrenatzaileak eta nik, orain helburua Rio dela. Orain arteko entrenamenduak ondo atea dira, nik nire burua konfiantza handiak ikusten dut, Europako txapelketako emaitzak ere konfiantza hori ematen du, ez? Zure burua goi maila horretan ikusta ba beti da zea handi bat, bultzada handi bat eta nik uste dut fisikoki bai mentalki ondo nagola eta nik uste dut kompetizio on bat egiteko mailan egongo naizela. Kasetari ikusten zegoen galdera eta zuei erantzutatea gustatzen ez zaizuena. Helburua, ez? Ez dakit eta orain Rion ze esan zelkatu zara? Eta orain zerekin konformatzen zara, zeren bilazoaz? Helburuan aurrekotan aurreko bitan laugarren izan da, nik uste dut helburua domina lortza dela. Oso kontzientzia naiz oso zaila izango dela, maila oso altua dagolako, baina ni badakit nire maila eman ezkero burruka horretan egongo naizela eta hori izango da nire helburua. Baina egoki dominan dantzan egon zaitezkela zure maila bat emanez, ez horren mozarela. Hori da, seikote nagusi badago dominetarako aukera dituztenak eta nik uste dut hor nagola eta ba, egunean oberen egokitzen dena lehiara izango da ba, saria lortuko duena eta nik uste dute hori izango dela nolabait helburua eta hori dela prestatu behar duguna. Bi aldiz izan zara laugarren. Arantza oso ondia izan behar da, ez da egite, zukala sentitzen duzun, ez? Ba, egia esan ez dut horrela sentitzen, egia da laugarrena gelditz, bai, lehenengo sentsazioa da, jo, hor gertu, baina ez ala iritsi, baina gero ikusten duzu, kanpotik pixa bat hola behiratuta, ikusten duzu, zure dena eman duzula eta hiru izan direla zu baino hobeak eta horrela izan dela, ez? Goi mailan oso zaila da, ba, lehenengo postuetan egotea, eta nire tokatu zai, bitan hor gelditza, baina gero, zagit, sentsazioa nahiz eta hasieran izan, hori, pena sentsazio hori, gero ikustuzu, laugarren postua munduko honenen aurka, ba, ez dela gutxi, eta egia esan, ba, konten bi emaitza horiekin, egia da,
ba, hirugarren postu hori, ba, bueno, hori agertu egonda, ba, badaukazula zera hori ez, baina ez egia esan, nik uste laugarren postua ona dela eta... Nolakoa da Rioko kanala? Gustatu zaizu? Ja, probatu duzu bizpairu aldiz, zenbatzan? Nik uste dut ondo datorkiala, zabala delako eta ur mugimenduak eta uzten dute uraren zabalera hori ondo erabiltzen eta nik uste dut hori ondo datorkiala. Egia da baita piraguari abiadura ematea nahiko zaila izaten dela kanalaren parte batzutan eta nik uste dut hor hori gehien arazo hori gehien edo oberen konpontzen duena izango dela azkarrena kanal honetan eta nik uste dut gauza ondo moldatzen daizela eta ia esan kanala nik uste dut ondo datorkia laneri eta espero dugu gero lehiaketan sumatza ala dela. Zure esperientziatik zer da politena jokoetan? Ez dakit, ja, zure hirugarren jokoa dira, zer dakit gustatzen zaizuna bertan? Ez dakit, kompetizioz kanpo zen egin, badago zerbait berezik gustatzen zaizuna? Bai, kompetizioz kanpo berezina batez da, bila olimpiko horretan, ba, nola elkar bizitza hori ba, kirol guztietako munduko kirolarik onenekin hor egotea, ez? Adibidez, Baskaritan eta nola... Jantoki izan bai, ez duer. Hori da, jantoki erraldo jau eta nola ikusten duzu, telebistan ikusten dituzun kirolaria daudela zure ondoan bazkaltzen edo afaltzen eta egia esan esperientzia oso polita. Bukatzeko, Londresen zureko aria famatu genuen, bai. Aurten ere ongo da presentziari? Aurten ere ez da kuadria osori jungo, baina iruzpalau animatuko dira eta bueno, eskertzekoa da ba, nire hurbileko jendeare horrela ikustani animatzen eta ba, benetan eskertzen dut beraien alegina ni animatzeko eta bueno, oso polita da.